Euskal Herrian merezi da dela, garbi zainketia. Nikura bezala, berak ni behar nahu maitatik. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Hasteko, perpausa zer den ikasiko dugu. Perpaus guztiek, agerian edo isilpean, aditz bat daukate. Jonek auto bat erosi du. Nerea neska ederra da. Aditz hori da inzuzen ere, perpausaren ardatza edo osagai nagusia. Halaber, perpaus gehienetan lehen begiradan bi multzo bereiz daitezke. Aditz sintagma eta izen sintagma. Jonek auto bat erosi du. Nerea neska ederra da. Gizon haundi ura berandu etorri da. Aldi berean, izen sintagmaren barruan naiz adiz sintagmaren barruan hainbat osagai biltzen dira. Osagai horiek betetzen duten funtzio gramatikalaren arabera sei multzotan bil daitezke. Izenak Nerea, Jon, Etxe, Mendi, ordenagailu. Izen ordainak, ni, neu, zuek, norbait, haiek. Adjektiboak, haundi, polit, txiki, gazte, koldoren, etxeko. Determinatzaileak, hau, hori, bat, batzuk, asko, gutxi. Adverbioak, gaur, ondo, zabalik, nonbait, gora. Aditzak, naiz, nago, dator, joan, daki, bota, apurtu. Lehenengo lau multzokoek, izenek, izen ordainek, adjektiboek eta determinatzaileek izen sintagma osatu ohi dute. Bosgarren eta seigarren multzokoak, adverbioak eta aditzak, adiz sintagmaren osagaiak dira. Az gaitezen, izen sintagma osatzen duten elementuak aztertzen. Har dezagun bada, gizon handi ura berandu etorri da perpausaren izen sintagma. Gizon handi ura. Izen sintagmaren ardatza izena da. Kasu honetan gizon da izena. Haundi eta ura gizon izenaren osagarriak dira. Haundi adjektiboa eta ura determinatzailea. Beraz, izen sintagma osatzen duten hitzak ez dira berdinak. Bakoitzak bere ezaugarria dauzka.